Ya están ya los 23 completos y sentados ya, están con el vino. Vamos a empezar la mesa de 5. Una de ostras naturales, media ensalada de bogavante, terrina de foie, media terrina de foie con 2 platos de pan y media menestra completando. Media ensalada de bogavante en marcha, media de ravioli de cigalas en marcha. Guk izauten gendun gure sukaldian praktikak eta iken bilizian ikasten taula eskolatik ate ondoren, eta bosteko bat sortu dugu, laun arteon bat geha aspalditikan, eta nik uste bostan objektibo bezala hartuko dugu euskal sukaldia pixka bat lanaz aparte da zabaltzea dela munduan. Azken finean, berez datorren sukaldea baitirudi bereak, ordea ez horregatik zailtasunik gabekoa. Sukaldariaren eskua gertatzen da hemen arragoa. Memoria eta bere erabilera gaurkotua biltzen dituena. Hain justu, proposamen guztiz berria izanik, berriro tradizio bihurtzeko helburu duena.